Eta kontzertutan gehiago. Zati kontzertuan oraina asko utzea. Eta horregatik, sentitzen ez horrela. Zuen zuzenekoek erotismo puntu bat ere badute? Guztia erotikoa da. Batzuentzako bai, beste batzuentzako ez. Baina, erotiko horren asuntoa, polita ez, nire nintzen guzatu zait erotismoa, eta jartzen bai gute gainez, zen erotikoa egiten ditugula, estupendo. Ilusión eta bat nagoia. Eta, oso Andrea... Bai, garrera nahiko zarekin eta... kontzertuak oso desberdinak hauekin konparatuta, hemen egiten direkin konparatuta. 6 talde eta 7 talde jotzen egiten kontzertu horretzen, denbora mugiztua denun, eta oso guztua egin. Energia ikusten dut ez, energia potentea edo eta ez dakit provokazioekin ere jolazten dugu, pixka bat atxegin batean, ez zerbait zikina edo ez dakit edo zerbait atxegin ez. Talde asko pentsatzen dute estilo zehatz bat ditea, edo bluesa, edo rock and rolla, edo punk rock, edo zain zer, nire estilo gara, eta ez gomen planteatu. Nekin rocka egin nahi dudan, gitarra juta bat egin, eta atertzen nahi egiten dugu. Hitzak, niretzako jostailuak besteik ez dira. Jostailua, historiak jolasteko. Eta bakoitzak ikusi behar du agare. Gustatzen zaizkion, jostailu horiek, o ez.